Ni naiz hezkuntza publikokoa, bertan hartu nuen funtza, ta urteetan jasotakoa, etzan izan horren hutsa. Sirokak jarri dio harima, nik jarri diot gorputza. Kantua izan da urteetan, jaso behin jasotako hezkuntza. Kantua izan da urteetan, behin jasotako hezkuntza. Ekainaren bat egun handia, da Balmasedarentzako, batzuk hemendik besteak handik, lan egin dugu ta asko. Ta jaia dator ondo pasatu, eta ez pasatu txarto, ekin lanari maite duguna babestu behar delako. Ekin lanari maite duguna babestu behar delako. Eskerrik asko Aitor Arrutia, gaurko ekitaldi honi halako hasiera ederra emateagatik. Algunas y algunos de vosotros ya conoceréis a Aitor Arrutia, el bertsolari de Enkarterri que acaba de dar inicio a esta presentación y que además es el autor de la letra de la canción de la Fiesta Pública Vasca de este año, que celebraremos el próximo 1 de junio aquí, en Balmaseda. Bai, Aitor Arrutiak egindako abestia entzuteaz eta kantatzeko aukera izateaz gain, gaur hemen Klaretan txokian ikustekoak ere izango ditugu. Baina lehenik eta behin, eskerrik asko gaur etorri zareten guztioi eta ziur gaude goiz ederra pasatuko dugula elkarrekin. Ekitaldiari hasiera ofiziala emateko oholtzara deitu nahi ditut Carlos López, EIGeko presidentea, Reyes Lengaran, Bigeko koordinatzailea, Veronika Melguizo, Mendiaskolako ama, Pilar García, Institutoko gurasoa eta Álvaro Parro, Balmasedako alkatea. Igo daitezela beraz, oholtzara mesedez. Vamos a dar inicio a esta presentación con un aurresku de los alumnos del instituto. Igo Oltzara mesedez.
Guraso elkarteako ordezkariak. Eskerrik asko guztioi, gaur Balmasedara etortzeagatik Euskal Eskola Publikoaren 23 jaiaren aurkezpenera. Bueno, como ya sabéis, el próximo 1 de junio vamos a celebrar aquí en Balmaseda la fiesta de la Escuela Pública Vasca. Una fiesta que llevamos celebrando las AMPAs en unión con el resto de los componentes de la Escuela Pública Vasca, con un aspecto siempre reivindicativo a la vez que festivo. Queremos reivindicar con esta fiesta un principio que para nosotros nos parece irrenunciable, que la Escuela Pública Vasca es el eje vertebrador, fundamental y prioritario de cualquier sistema educativo, del sistema educativo de Euskadi. El hecho de que sea fundamental y prioritario quiere decir que las dotaciones de recursos tienen que estar, en primer lugar, destinadas y pensadas para la Escuela Pública Vasca, y que tienen que ser suficientes para que la enseñanza que se realiza en nuestros centros sea de la máxima calidad posible. Además, celebramos la fiesta de la Escuela Pública Vasca aquí en Las Encartaciones para denunciar la carencia de medios que tenemos en esta zona. Carencia de medios e infraestructuras en sitios como La Baluga, Zaya o en el propio Balmaseda. Hablamos de un hecho, que tenemos madres y padres que están reclamando a la Administración plazas para poder educar a sus hijos en la Escuela Pública Vasca y la Administración no le responde. Además, queremos hacer que esta fiesta sea una reivindicación y un apoyo al euskera en Las Encartaciones. Queremos que sea una fiesta en la que celebremos, en la que participemos todos de una idea de una escuela pública vasca que es para todos y para todas. Os animo a venir el día 1 de junio a Balmaseda y Orange Goaz, go, go. Dakizuenez, ekainaren batean, ospatuko dugu hemen Balmasedan Euskal Eskola Publikaren jaia. Goraitz goaz, gogo, lemarekin. Lema honen bidez, irudikatu nahi izan dugu eskola publikoaren euskara eta eskaera gora doazela. Enkarterrietan gurasook eta eskola komunitateetako gainontzeko kideen lan handiari esker, eskolako aita batek, Iñaki Oriok, barkatu, egin digun Tolitza mendiaren bidez erakutsi nahi izan dugu gorakada hori. 2 hilabete baino ez dira geratzen jai egunerako. Gogo handiz ari gara lanean, eta zuek ere animatu nahi zaituztegu parte hartzera. Ekainaren batean, Balmasedara etortzen diren Euskal Herriko lagun guztiek egun ederra pasa dezaten Euskal Eskola Publikoa aldarrikatuz. Animatu eta jar zaitezte harremanetan guraso elkarteekin. Eskerrik asko. Egunon, nire aldetik laulerro besterik ongitorri emateko, Enkarterrira, Balmasedara, Klaretan txoki honetara, eta nola ez, ekitaldi honetara. Ja gutxi falta zaigu eguna heltzeko eta ziur nago guztion konpromesuarekin oso ondo aterako dela lana. Dakizuenez, Balmaseda-tarren izaeran implikazioa dago. Eta, festa honetan ere nabarituko da. Besterik gabe, eta jaiaren leloak esaten duen moduan, gorantz goaz. Balmasedako alkatearen, EIGeko presidentearen eta gurasoen hitzak entzun ondoren, eskolako ikasleen txanda da orain. Mendia eskolako ikasleen bi koreografia eta baletaz gozatzeko aukera izango dugu, eta ikusiko duzue zein ondo egiten duten.
Ahora es el turno de las y los alumnos de la escuela. Contamos esta mañana con una coreografía de alumnas y alumnos de 7 a 10 años de la profesora Ana Moral, un ballet de niñas y niños de 3 a 6 años de la profesora Marta Pareja y una coreografía del alumnado de quinto curso de la profesora Elena García. Un aplauso.
Ay, Lolitos. Eguzkia. Agian, esnatzeko ordua da. Eguzkia. Gabon guztioi. Arratsalde guztioi. Melon guztioi. Eguna daia da. Eta ni lotan oraindik. Bueno, ni puzki naiz. Eta uste dut lotan geratu naizela berriro ere. Egia esan da, banekien hona etorri behar nuela garaiz, baina asko gustatzen zailo egitea. Eta izue gertatzen klasera joan baino lehen, askotan ez da. Dena den gustatu dut klasera joatea, Baina, hona etorri behar nintzen ni, eta nire laguna Txurruski. Bakizuen horren Txurruski? Bai, zenik zuetariko batzuk ezagutzen ditut, bai. Eta zer egiko dugu Txurruskirekin? Zergatik ez diogu deitzen. Deituko diogu? Ia nonde montre dagoen. Ia, listo. Ia, hartzatuen. Kaixo. Txurruski hartu mesedez. Kaixo, Txurruski, ikuskita, izango dut. Hemen nago, Balmasedan, eta uste dut berriro lotan geratu garela. Zuta biok, Bai, berriro ere gertatu zaigu, badakizue Txurruskiri kostatzen zaio altxatzea, Bai, gorantzaio bateak kosta egiten zaio asko. Bueno, claro, atzo txurroak egoten, egon zela jaten, eta tripa bete eta hoena sartuta ezin altxa. Ai, nolako azaren gure Txurruski. Bai, dena ondo dago. Hemen txegaude, pila bat jende, bai, Balmaseak, Laura, gurasoak, eta badakizu zer, ari gara hemen aurkezten Euskal Eskola Publikoaren jaialdia bai. Eta egingo ditugu gauza pila bat ekainaren batean. Adibidez, puzgarriak, bai, ere, egongo dira bokatak, txorizo bokatak, zuri gustatzen zaizuna. Egongo da ere bai, zer egongo da? Txokolate jolasak, bai, hori da, denetarik egongo da. Beraz, elkar ikusiko dugu, bai? Ordurako ezingo gara lotan geratu, Txurruski? Bale? Orduan, ekainaren batean, elkar ikusiko dugu, ondo? Bai. Beraz, prestatu zaitez, ze hor egongo gara guztiekin batera. Bai, bueno, badirudi, Txurruski katzo txurro pila bat jantzituela. Eta tripa bete eta aukita ezin hoetik altxa. Zuei kostatzen zaizue hoetik altxatzea batzutan? Zuei batez ere, bai. Gurasoi ere bai, Bai, batzuk altxatzen dira batez ere larun bat goizetan edo igandetan, goizeko zazpiretan. Bueno, kontua da, nire asko gustatzen zaidala altxatzea.
Baina gora. Baina... arazo bat daukat. Beldur dio dala gauza bati. Beldur diet altuerei. Altuerei! Ezin dut altueretan jarri. Adibidez, asko gustatzen zait bidaiatzea, baina ezin dut avioirik hartu. Bai, eta adibidez... adibidez... Ai, benetan beldurra baten dirate altuerek, Ai, ez dakit zelatzo azten hain gorantz. Niri behintzat beldurra ematen ditu. Begiratzea bakarrik. Kaixo, polita. Benetan, beldurra ematen ditera onki honetan igotzea. Horregatik beti daramat nire ondoan. Ea norbaitek lagunduko didan nire beldurrarekin. Hori zentzia psikologoak baina. Ia, saiatuko naiz zuen animoekin agian gorantz joan naiteke. Bai? Bai. Zelan egiten da lehenengo? Oin bat, ez da burua, erogan labia lehenengo? Claro, es que ni probatzen nuen al revés, normal, berdura ematea. Ia, oin bat lehenago, ez da? Bai, al revés, vale. Joe, horkatila. Kolestu ingo zaitu lan, Horrela ondo, ez da? Pena da nire amatxo ez egotea hemen hau ikusteko. Ama! Ja, horrela, adibidez. Gorputza gora. Benetan, ez zarete bat ere argiak. Zarete bat ere argiak, Uste dut, beste metodo bat topatu beharko dugula. Horrela aukiak! Badaki. Horreko hartu positiboan izuere. Zuek esan irakasle izango, ez da? Bueno, ni ja kokoteraino nago, benetan, esango dizuet gauza bat, Tira, gainera! Aireatu ditut bezapeak, baina besterik ez dut lortu honekin. Ondo. Orduan orain bigarren pausua. Lehenengoa, aukian igo, eta bigarrena? Egatik. Ama, aita! Aventura asko ditu eta horretik jenik ezin naizi! Ai! Oi, salto! Horrela! Ai!
No. Eta zuak zergatik ez duzue egan egin? Zer denbora guztia zaudete izaten, zer izan da, igo aurkian, eta egan egin, eta egin horrela. Eta zuak zer? Hori agian oporretan. Bani proposamen bat daukat zuentzako. Bai, proposamen bat. Zergatik ez dugu egiten. Gure desiorik politenekin beteko dugu pusika. Bai. Norbaitek pusikak ditu? Hori da behar duguna. Norbaitek pusikaren badauka? Pusika da dago, horri bai. Eta beteta hau. Ba, orain egingo duguna pusika horiekin, oso horreza izango da. Beti okurak dira txikiak eta pusika. Hartuko dugu pusika, eta pentsatuko dugu, zer den gehien gustatzen zaigula gure eskolatik. Bai. Eta eskapatzea, margotzea, eta denak beteko dugu horrekin batera. Lagunduko nauzue? Zuek egin! Bat! Bi! Eta ni beteko dut, bai? Zelako irakasle honak zareten. Ia! Lagundu! Bat! Bi! Hiru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zortzi! Bederatzi! Bizutenean, Orain loti! Loti. Bai, badakit lotzen. Gora ez dut jakingo lotzen pusika bat. Nik badakit lotzen oso ondo gainera. Oso ondo lotzen korapillo bat, bai. Eta beitu. No, corre! Ni para... Vale. Se van a ir para discutir tu padre. Bueno, hemen dago, ezta? Eta lotu du? Lagundu dira pelotxe, bai, eskerrik asko. Ez egin hori aile, ibaitzoa, terminara bat denbora guztiaka. Hori da ena zuerako ondo, zagutzen. Ez da tramparik egin behar, harrakatuko bat zaitut. Bestera ez zaire. Orduan, hartuko dugu gure musika, eta hasiko gara eragiten helikoptero bat bezala. Oso ondo! Eta musika zaukatenak ez zua egin egin bezatu abizunez. Edo pratak kendu eta pratekin egin. Edo
dago. Baina zuei eskerrik hasi dut zuen animoi esker. Zuek ikasten ari zarete gauza pila bat jaialdi honetan eta Euskal Eskolan, baiet. Euskal Eskola Publikoaren alde, ekan ikusiko dugu orduan ekainaren batean, bai? Eta nor falta gaur? Balasai egon ze, berarekin egingo du lolitos, azkar esnatzeko eta esateko. Txurruski, gorantz, alperrontzi hori. Bai? Ba, elkar ikusiko dugu. Musu handi bat, eta Y ahora vamos a ver a los niños de quinto curso de primaria con una coreografía de la profesora Elena. Ikusi duzuenez, Puski pailazoa kolatu zaigu eszenatokian, eta berak murruzkirekin batera abestiaren grabaketan parte hartu dute. Eta badakizue, Balmasedan izango dituegu jaialdian bertan, Puskik esan digun moduan, claro. Felicidades a todos los alumnos y alumnas. Lo habéis hecho muy bien. Zorionak. Antes de dar paso a la canción, nos gustaría transmitiros varios mensajes. En primer lugar, deciros que estamos ya recogiendo los nombres
de los y las voluntarias para el día de la fiesta. Para apuntaros, solamente tenéis que poneros en contacto con las AMPAs de la haurreskola, de la escuela o del instituto. Queremos recordaros también que tenemos en marcha el sorteo con todas las fotos que nos enviéis a la página web de la fiesta. Del mismo modo, estamos preparando la subida al Monte Colicha y del mismo modo os iremos informando. Y por último, a la salida del Claret, padres y madres de la Baluga nos darán el flashmob que han preparado para reivindicar que se instale la enseñanza pública primaria en Sopuerta. Eskerrik asko bihotz-bihotzez etorri zareten guztioi, eta espero dugu zuen gustokoa izan dela. Eta, eskerrak ere eman jaiaren antolakuntzan buru belarri zabiltzaten guztioi. Gozatu orain bideoklipaz eta segi lanean.
¿Será tuyo esto que se te ha caído?